Karin, baina zegin ezu? Zurekin itzainen behar dut. Baina zen nahi du horrek? Zergatik etzaz Leire esnatzera. Ze? Gauza bat kontatu nahi dizut. Leire eta zu elkarrekin zaudetela. Ez gastatu listurik, atzo nahikoa gastatu zenuen. Bidaion, presa daukat. Hola zarrara noa. Barkatu? Atzo gauean Leire eta Larra etorri ziren nire etxera. Leire eta Larra. Osea, biak. Bai, nire fitxaketaz hitz egitera. Ez. Zeu joateko zorian egon zinenean nire gana etorri zinen aholku eske. Jakiten lehenengo izatea nahi nuen eta sekretua gordetzea. Baina, zer egin dut? Uste nire zikloa leharon amaitu dela. Zer diozu? Tuntun totala naizela. Ba, ondo egin dezula. Ola zarran askoz gehiago ikasiko duzu. Eskerrik asko. Nik ere berdin uste dut. Egongo gara. Kaixo? Egun hon, maitia? Ondo egin dezulo? Bai, eta ezkezkatu, primeran nago. Eta? Zer egingo zu arratsaldean? Lasai, naiz etxean geratuko txateatzen. Planak dauzkat. Abai? Zer plan? Egun hon! Kaixo! Ui, Madalena! Festarako prest? Festa? Zer festa? Tabernan festa bat egingo dut, Lili animatzeko. Gela oso gonbidatu dut. Ni primeran nago, ez dago premiarik. Tira, ez izan zozo pastela. Guai pasatuko dugu. Agur! Aio, bai. Agur. Bai, etzaita. Arrazoi zenula. Hobeto dago Malenekin. Ez izan astuna, ama, eh? Hemen utzetan nahikoa da. Kaixo. Nora! Ama! Zertan aizean? Zelatatzen? Zelatatzen baina, motxila hartu duzu. Bueno, eskerrik asko. Eta orain, agur. Egunon, kaixo, ane naiz, noraren ama. Badaki ama, ez da atzeratua. Eta zu esti zara, ez da? Entrenatzailearen alaba? Bai. Ama, nahiko egin duzuela gehiago kuskusiatu behar duzu. Eta zuek elkarrekin... Bai, liatuta gaude, Sherlock. Lagunak, zarete, den eskalagunak. Oso ondero ditzen zait, eh? Ama, ospe egingo duzu nire gehiago lotxatu gabe. Parkatu esti, posik jarraituko nuke zurekin izketan. Eta posik ere moztuko nioke burua nire alabari, baina berandu nua lanera. Asko posten nau ezagutzeak. Agur.
Apa. Hemen, falta zena. Egun hon, Xavier. Nahikoa da, Jon. Benetan, amets. Ez dizu beldurrek ematen Lukak gezurra esan diozula jakiteak? Beldur handiago ematen diate beste gauza batzu. Ta zein da plana? Ostatza irauten duen bitartean. Aste buruan, biarritzeko jaialdira goaz. Baina jaialdietan karneta eskatzen dute. Kaka. Tia, ez dago zu baino eskaxa horik. Basati hutsa zara nora. Amak atsegina izan nahi zuen, besterik gabe. Nire ama plasta bat da. Ez dakiz zergatik baina ez diren bertsioa sinesgarriagoa da. Zazuk zer duzu? Kriston zonbitxura daukazu. Atzo Leire ikusi noen Jonen etxean sartzen. Bueno. Pijoarena ez sinistekoa da. Tia, barre egin behar duzu. Babai, paso eta beste kontu batera. Beste batekin enroiatu barko zenuketak itxau. Ja. Eta hoxe egin net. Ole zure obarioak! Benetan? Norekin? Diskotekako tipo batekin. Besteri gabe, baina hoge. Ta? Baion etzela Leirerekin enroiatu. Eta gaur esan dit. A ber, ez dut harrapatzen. Baina Jonerekin zaude edo ez? Aher, denbora bat eman genuen, baina... Jode, honek friends ematen du. Aher, baina zuk Jonekin egon nahi duzu? Ba, bai. Ba, esaio zu takito. Ez da okurriture txintik esatea, eh? Tipo batekin enroiatu zinen niska. Ez du zertan jakin. Benetan? Zuk ez zenideak esango? Ez di, tia. Ez jarri neska lagun paperean. Komuneko akelarretan ez dago zentsurarik. Venga, guazen. Apa. Zer dezu? Nire alabak neska laguna dauka. Benetan? Norak? Ez, nire alaba sekretuak, Leonorrek. Barkatu, suminduta nago. Zergatik? Nola zergatik? Alabak neska laguna dauka eta zita zer esan. Neska gustuko zituenik ere ez dut jakin. Bueno, behar bada ez dio sexuari begiratzen eta pertsonak maite ditu. Haizu, moderno plantarik ez niri, eh? Badakit kalzontzilioak plantxatu egiten dituzulata. Barkatu. Jode, nien noiz ama astun horietakoa. Bere espazioa guzten diot, baina hortik ez errez kontatzera ere. Agian ama astuna izan behar zenuke. Zer esan duzu? Ez dakit, egia esan. Oantxe bertan, sola saldi honetatik bizirik irten nahi anabil. Humore horrekin zaudenean, beldurra ematen duzu. Ez, arrazoituzu. Seguro nora hortik zehar dabiela esaten, ni ama astun bat naizela. Esker txarreko umemokoa. Ba, ikusiko du. Hane, ez dut... Mikel! Bai, gaur gauean familia afaria egingo dugu norak beren eskalaguna aurkezteko. En nabil kainak hartzen, serio nabil. Zebitxea prestatuko duzu edalako zozer? Bale, zure kontu, eh? Bai, agur. Ezet! Baiet, Leonardo DiCaprio Titanikeko baltzan sartzen zen. Zientifikoki probatuta dago. Bai. Seguro, Euskal Herriko Unibertsitatean bekak ematen dituztela gai aztertzeko. Bale, urrengo eztabai da. Messi edo Cristiano? A ber, baina jokalari gisa edo pertsona gisa. Bueno, berdin dio, Messi. Nire txatere bai? Cristianoren onena bere maztea da. Georgina hori? Bai, ikaragarri dago. Bale, urrengo gaia. Harry Potter. Gelako guaia edo gizajoa. Zeiak ina. Beta horrekoa dauzka. Baina kiloretan, ona da. Konbidatu atorri da. Konbidatua? Bai. Kaixo. Egunon. Egunon. Zea, goatzen zea anez? Bai, kaixo. Aztutan euken etortzekoa zinela. Zera, ematen duenez, gure alabak ondo konpontzen dira, ezta? Ala, espero, nahi dakidela neskalagunak dira. Kontxo! Dirudienez, azkena naiz jakiten. Zera, afaritxo bat egitea pentsatu dute horrekin. Etorren nahi baduzu? Ez, eskarrik asko ez daukago horik. Tira, ba, hasiko beha elkarrizketarekin? Bazen. Usta inorretorri. Zaharritzen zara. Inork ez gaitu, inoiz haien festetara gonbidatzen. Nola etorriko dira gurera. Badakizu zer esan nahi duen honek, ezta? Bai, ez dugula arratsalde osoa reggaetoia entzuten eta TikToka egiten pasako. Libratu gara. Ez,
gelako gakanuska ofiziala garela. Berria balitz bezala esaten duzu. Banekin ez ginela guaienak, baina ez nekien luzerretan luzerona ginela. Ez dut uste rankinik dagoenik. Ez ez, behira, badago. Gelako txatean jarri dute rankina. Denboraldi hasieran mikrofono honen aurrean esan zenuen zure helburua liga irabaztea zela. Eta orduan ezinezkoa zirudien arren, kontua da orain lortzeko zorian zaudetela. Bueno, hurrengo partidua erabakigarria da. Irabazi egin behar dugu. Bueno, seguru nago lortuko duzuela. Futbolean ez dago ezer segururik. Jakina, dena dene, sorte hon. Ez da sorte kontua, lan gogor eskatzen du. Aha, zentzuzko hitzak. Bueno, ba, hause izan da gaurko zelkarrizketa. Gora, printzesak. Bueno, egunate, mila esker etortzeagatik benetan. Ez horregatik. Jode, haze infernua. Sufritzen ikusi zaitut. Bakmo horrek robota baten du, ez du irribarreri txikiena ere egin. Ena izarritzen nazio itzera. Barkatu! Mugikorra aztu zait. Entzuna buena ustezu. Zelaia latza da, Larra. Bai, alaxe da, bai. Netarteka lehar horrekin ere gogoratzen naiz, ez pentsa. Jo, eh? Orain etzea sentibera jarriko, ezta? Ez, ez, lasai, ez preocupatu. Martxelo kabroi horrekin gogoratuta berela pasatzen zait. Horregaiti deitu nizun atzotxera. Ez det inok jakiterik nahi ofiziale egin arte. Ba, laguntzeko gaude, ezta? Ezkerrik asko. Erki, ba, zuzendaritzako egin hitz egingo dut. Bere lan ator. Itxaso, lehen eguna duzu kapitain moduan. Inposatu, entzun? Ez niri utxik egin, krak. Ez zaita. Itxaso, ezin istoitak esaten dizun guztia. Ja, zuk ez duzu uste krakan izenik. Ez da hori. Egin amets. Zuk behar ninduzunean, nik lagundu egin izun. Zure hon behar ez esaten dizut. Ez. Esaten duzu izorratu egiten zaituelako. Orain aitak niri egiten didalako kasu, eta ez zuri. Ez dizu kasu egiten. Presioa sartzen ari da. Ja, bueno. Batzuk badakigu presioa jasaten, eta beste batzuk ez. Kontua da, inspian daudela guaiak eta luzerrak. Eta gu gara luzerrak. Bueno, eta zer da luzerrak? Ingeles ez galtzailea esan nahi du. Baina, ze txorakeria dira horiek. Euskaraz ez zaio galtzailea esaten persona bati. Lehiatzen ez badabil behintzet. Ba hori, instia etengabeleko lehiaketa dela. Nor da guapoena, nor da guaiena. Tia, hori Amerikaren asmakizuna dira. Bizitza ez pa lehiaketa, bizitza bidaia da. Adibidez, behiratu adar hori. Tiragoma bikaina egin dezakegu adar horrekin. Primeran, egingo diguzu tiragoma? Bai, hoize. Baina ez gabiltza perritxikotan. Bai, eta seguro Felixek esango diala, gu baino perritxiku gehiago bildu duela. Eta zer, niretza lehiak eta ez da dena. Aitona, hori diozu, hiru bakarrik bildu ditugulako. Bueno, dela delakoatik. Hala, guazen, zera, tiragoma egingo deu. Ze, nola jonda? Jon, ez ez esan dute. Ze? Sentitzen dut, baina ez zaituzte hola zarran nahi. Baina, leharoko honena nahizta. Bai, baina partida asko dara matzazu golik sartu gabe. Leharon itotan nagoelako, eta entrenatzaia zea delako. Esan, zergatik aldatu nahi duzu taldez. Entrenatzaileagatik bakarrik. Yes.
giro saldatzeko premia daukat. Aranik ez dakit zein den arazoa. Nei ez egin da ez duzu ezer konponduko. Beste leku batean egongo zara bai. Baina arazoak hor jarraituko du. Venga, afari bat besterik ez da nire etxean. Ja, tia, baina kriston lotxan maten dit. Ai, ez ez. Badakita maztuna dela, baina ita super jatorra da. Zebitxea gustatzen? Zebitxea? Bai. Baitak egundoko egiten du. Ikusiko duzu. Neskak? Eunat etorri bitartean beroketarekin hasiko gara. Itzuli bat emango dugu, besoak mugitu. Ez didazu entzun? Itzuli bat zelaiari. Venga, neskak. Guazen. Joder. Hau listo. Ze polita. Bueno, orain probatu in behar dut. Ez tiro egin bizirik dagoen ezeri. Azai, azai, horko pote horri botako jodeta. Horaini! Mese! Badauko atarria, mese! Bai, baino kontuz, eh? Bai. Venga. Zeri botako diot. Zuhait horri... Baino, ze, kontuz! Edo adar horri, edo... Baino kontuz, baino kontuz, malen! Adios, Geranio. Abai dela guaia! Arene, ez dakiz zer gaitik eman duzun aurpegia itxasogatik. Flipatu bada. Egin paso eta listo. Paso? Nik bota pasako nieke aurpegitik. Ez zuen garbi irabazi kapitain izatea. Giro txarrau lehen baile moztu beharra dago. Entzun! Hemen txegaude. Liga irabazteko puntuan. Ta oain ze. Dena zaborretara botako dugu pike batengatik. Kapitaina izateagatik. Ja itxaso nahi dezuena izango da. Baina denok helburu bera daukagu. Irabaztea. Itxaso, kapitaina Arenek izan behar luke, eta badakizu. Primeran Arene ez zure espitxa alferrik izan da. Nik irabazi nuen erronka. Bai, narraski. Eta zer da, Arene santa bat, ezta? Oso baino jatorragoa behintzat, bai. Bai, super jatorra. Horregatik esan dio Joni, beste batekin enrollatu zela. Ostras. Ama, esan. Gaur kanpoan afalduko dut. Noraren etxean, ez da? Nora dakizu? Bere amak ez dakin xilik egoten. Itzontzi bada. Tematuta zegoen nire joateko. Eta, ez duzu nahi. Bera aita ere badator. Aita? Benetan? Nahiago dut belaunean tiro bat eman. Negatik egin zenezake. Esti, lan asko daukat, zer da hau? Xantai emozionala. Ez da. Baki zurekin ez duela funtzionatzen. Apa. Jon, tipo batekin erraiatu naiz leire ikusi nolako zure etxean sartzen eta orduan pentsatu nuen... Eskaz bat naiz. Ze? Ola sarran ez naute nahi. Sentitzen da, Jon. Benetan. Sakonean ez naiz harritzen. Ilabeteak dara matzat golik sartu gabe. Bueno, bolada txar bat besterik ez da. Ezen paranoiatu. Esatea erraza da. Nire ere gertatu zait. Bida honena da burua beste zerbaitetan okupatzea. Bale,
Ba, kontatu zerbaitzuk. Haren ez da okurritu ere mutilarena kontatzea. Soldadua. Soldadua, atzo ezintu da nikusik amufrajeariketan. Eskerrik asko, kapitaina. Ze txarra. Baina eskerrik asko animatzen saiatzen gatik. Mikel, non kristo sartu zara, baina eskatuko gauza bat eta... Joder, nesak heltzeko puntuan daude eta ez daukagu afaririk. Ha, eta guntzuten duzunean ez da okurritu ere etxera tortzea, eh? Apa, neskak, sentitzen dut, baina ez dago aferirik. Ja, bagenekien. Aitak abisatu dit. Blaneko batek behatzean ebaki bat egin du eta ospitalera eraman behar izan dutela. Bai? Bai, ez diketanik entrenamendua bukatu dugunean abisatu dit. Baietz? Bai. Gero bateriari gabe galdituko zen. Ja. Tira, ba, orduan pizza batzuk eskatuko ditut. Vale. Kaixo, egun hon. Artu nahi baezu? Eskerrik asko. Lili prest? Bai, haren helen zain nago. Apa. Hala, gaur irurok elkarrekin joango gara. Zura izpalekin ikusten bagaituzte, ez dute pentsatuko hain luzerra garenik. Zer da luzer kontu hori? Amerikanoen lerdokei bat. Gelako okoen zerrenda egin dute, eta gu azkena gaude. Neskak, berdin du jendeak zute pentsatzen, no? Hori erraza da izatea, guaia zarenean. Ni ez guaia. Kapitaina zara eta Einsteko mutil guapoenarekin irteten zara. Hoixe guaia zarela. Ja, naiz kapitaina eta Einsteko mutil guapoak haize hartzera bidaliko nau beste batekin enroiatu nintzela jakiten duenean. Ni neu sinisten ez baduzu ere, enintzan guaia Einstean. Eta beitu hain. Ze? Kaskoita. Zuri, atzo babestagatik. Bat zor dizut. Tranqui, badakit nola dantzatu gure maizterikoa. Gare. Etzen nuke gezurrik esan behar beregatik. Entxegoan zegoen eta aztu egin zitzaion. Eta zergatik ez zion egia santzura mari. Amak uste duelako aitaren taldearena denbora galtze bat dela. Baina kriston onak dira. Jotzen entzutera joan gaitezke gaur bertan. Gaur ez dut berandu arte egon nahi, bihar partida dakagu. Ei, tranqui. Pixka batean gelituko gara eta gero zerbait pikatuko dugun unbaiten. Flipatu egingo duzu. Aitak kristen ondo jotzen du. Lili, gauza bat egarri dut guaiagoak izateko. Ez da tabakoa izango. Tara! Honekin ikusi orduko den honen bidea izango gara. Horrekin ikusi orduko barre egingo digute, eman. Ez ez! Baietz, eman! Ez ez! Baietz! Ez ez, eman! Itz! Ez ez, eman! Eman! Ez ez! Inbidea emateko iPhone batek arri behar dugu! Ez! Ez diozu esan. Ba ez neska ez. Ezin izan diot esan. Ba espabilatu, ze itxasok badaki, eta kapazta... Zuk uste? Ez zaitiru ditzen.
utzeko dira zolazakoa. Noski, azkenean kontzertura zoaz. Bai, Lukari egia esatea erabaki du. Posten naiz, tio. Azkenean honena beti egia esatea. Esperientzia esaten dizut. Apa. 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 Gero arte. Ze ondo gorka eta zuain ondo konpontzea, ez? Bai, jatorra da. Jatorra zakurraren putza. Zu gorkagatik zaude. Ez ez, jode. Bueno, eta banengo sekula ez lidake begiratuko alde horretatik. Eta zergatik ez? Bizkorra argia eta grazia handia duelako. Ni naiz bere tipoa. Berak nahiago du... Georgina, Ronaldorena? Bai. Eta nikaren antza daukat begiko zurian. Bueno, bera ere ez da Cristiano Ronaldo, eh? Ba, nik ez dut sekula ikusi mutil batekin hitz egiten, zurekin bezain beste. Hori da begion ez ikusten nahuelako, besterik ez. Ba, zuregatik ez egoteko, denbora asko pasatzen du zurekin. Hori da barri egiten duelako nirekin, besterik ez. Ezkerrak zuen gurasoak okupatua zeuden daztian etorri. Baina nola okurritu zaizue tiragoma eskola ekartzea, eh? Goiak izan nahi genuen, besterik ez. Leioa txikituz. Hori nahi gabe izan da. Praktika gehiago behar dugu. Bihar lata guetatzera joango gara. Ez da pentsatu ere, akabo tiragoma. Ez dut araz hori nahi. Eta gainera biharko plana erabakia dago, partidu ikusteagoaz. Bueno, ni banoa, gero arte. Aio. Ezin duz sinetxi. Patioa garbitzera zigortu gaituzte. Eta horiek, zer begira ari dira? Muki bat daukat aurpegian, ala? Ez, Malen. Gertatu dena jakingo zuten. Zer! Zalete sekula zigortu egon, ala? Hemen da gure ekipoko izarra. Nirekin hitz egin nahi zenuen? Bai, sartu. Eseri, berri honak ditut. Bihar ikuskatzaile bat etorriko da partida ikustera. Benetan? Bai. Asko kostatu zaik konbentzitzea. Beraz, onena zarela erakutsi behar diozu. Lasai eta, dena emango dut. Osondo bihotza. Baina gogoratu, inork ez dizu itzalik egin behar. Ikuskatzaileak zugan bakarrik erreparatu behar du. Ez beste inorengan. Ulertzen? Bai, ulertzen dut. Osondo, hori da nire neska. Zertan zabiltza hemen? Gaur ere ez nola etxera faltzera esatera etorri naiz. Ez pentsa grazia handia egiten didanik. Noraren aitaren etxego bat ikustera goaz, baina elkarrekin afaldu nahi baduzu? Ez, bihar partido daukagulako esan dizut. Tuntuna ni, nire hutsa sentituko zenuela uste nuen. Esti, partidua importantea da. Ja, baina ni ez nahizu bezalakoa. Eta futbolaz aparte bizita bat daukat. Oraingoz atxedena, eta bihar ikusiko dugu, jokatzeko moduan dagoen. Autoko giltzaren bilenoa. Ze fuerte, tia. Agian ez duzula jokatuko. Itxaso, aita bezain harakina zara. Ez dut nahita egin. Zer gertatu da? Ba, hanka mosteko moduko sarrera egin dio lareneri. Jo, itxaso, tia. Itxaso, tia zer? Zukera arene perfektua dela uste duzu. Ostra, esan egingo dio. Guazen, etxera ere emango zaitut. Nahi behar zu nik emango zaitut. Bale.
bukatu da ikuskizuna, eh? Beste hau dutxara. Hor dago nire aita. Zer jaskak? Hau paita, begira, hau esti da. Ba, zer moduz dena? Ezin jobeto, zugotzen entzuteko amorratzen. Ba, sentitzen dut, baina horretara torri naiz. Ezinezkoa dela esatera. Zer? Zeba? Txanda aldatu didate tabernan eta ordu erdi barru sartzen naiz. Benetan? Joder, ze gaizki. Baina bihar ez dut utxe ingo partidura. Zorre egingo zara? Enuke galduko munduko zergatik ere. Itzematen didazu? Zin egiten dizut. Beno, hanka egin behar dut. Plazerra, eh, esti? Gauza bera, beste batean egongo gara. Oso ondo, aio. Guai da, ez da? Bai, oso jatorra. Bueno, ba, plan aldaketa. Zer moduz pelikula eta txinatar bat? Etxera zoazen bitartean. Ui, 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 zer egiten duzuzuk hemen? Zer izan da tira gomaren kontua? A ber, ez berotu alferrik. Ez da ezer larriri gertatu. Zuzendariak deitu dit. Leio bat puskatu dute. Baina errua ez da umena izan. Ez, badakit. Errua zurea da. Aita, baina nola bururatu zaizu umei tiragoma bat egitea? Beira, zuri ehundaka egin dizkizun, da etxean jarraituko dugu, eh? Kuadria galduko dut eta, hala, gero arte. Kaixo? Kaixo. Ze, trago bat hartzen? Bai, tarteka robotak ere irteten gara zerbait hartzena. Kaka. Lili, ez duzu sinistuko. Guaia gara! Baina zer diozu? Baiet, guaien txaten sartu gaituzte. Benetan, baina zergatik. Ba mundu guztia jakindu, komuneko kristala portu genuela. Iztiko gaiztoa gara, nor sinistu? Nik ez. Kontuz? Hori da. Nien handia daukazu. Horain gutxia. Ez dakit jokatzeko moduan egongo naizen. Ba, zua, eh? Ez detuzte irabaziko dutenik. Ni naiz ainona ere, eh? Onena zea. Jakingo bazenu? Baina zertaz ari zara? Hortaz dakien horbait egin intzegin behar dugu. Zura izparekin. Ez, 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 ez. Nire izpak ez du nahiko. Venga, mese, mese. Ados. Ei, baina eraman zurekin. Egun hauetan, asko pentsatu ez zugan. Nik ere bai, koldar bat naizela. Esan egin behar diot. Orain edo inoiz ez. Nik ere bai zuan, baina... Arene! Ui, barkatu. Ostras! Esan ditu zura ez dagoa jazela. Mutil batekin musukatzen dago bere gelan. Bueno, honena joate izango dut. Bihar egongo gea, bai. Deskantzatuta... Zendu belauna. Gaiu. Lili, apuntatu bere gata. Agur esan nahi diot. Agur, Jon. Agur.
Zertan, aizea? Hazo susto, aia, akatu nauzu. Atu? Zemen, ahi naiz. Sorpresa bat eman nahi dien eskai. Bia, turuta, karrakak, bufandak... Seguro gustatzen zaizkiela. Ikaragarri ondo, aita. Eskolan zigortu egin dituzte eta zuk, sorpresa batekin saritu. Batzea. Sorpresa? Ze sorpresa? Zea, partidurako bokaioa prepatzen nahi naiz. Neire atxistoraz, ba. Lili! Malen, agian egokiagoa da bila jutea, oiuka jardutea baino, ezta? Gu bagoaz. Partiduan egongo gara. Noa zoazte? Lagunekin gelditu gara parkean, orain goia gara. Ah, bueno, ba, zelaian ikusiko gehor duan. Bale. Aio, agur. Agur, bai. Oain guaiak, tia? Bai, eta dena nire tirago magatik. Gaizto fama daukate. Aita. Bueno, nizela irano. Itxoin, eramango zaitut. Ze moduz belauna? Ondo. Ondo nago benetan. Ez daugaztu eraman beharrik. Nik uste jokatzeko modu nengo nizela. Primeran, guan egongo gera animatzeko. Behira zer eramango duan. Ze guai aitona. Bai, garbi dago, etxe honetako guaien anina izela, eh? Bai, garbi. Garbi dago, bai. Arene! Irabazi egin dugu. Bi goltzartu ditut, bi! Zorionak. Nola dukazu belauna? Ondo, ez daukat minik, lasai. Ez dut zuen partidua galduko. Jan egin behar dituzue. Konfiantza osoa dut zuen. Jue... Bueno, joan egin behar dugu. Horren txagatoz. Ikusi duzu. Enaitzekitz egin dit. Eta esan dit, TikToken jarraituko didala! Osa ondo, Malen. Baina partidura joan behar dugu. Baina pizza jatera gonbidatu gaituzte. Hito nerekin geldituta gaude. Ta gainea, nire aizparen partidua da. Deska, izango ere gehiago ere. Gainera, hau agian gure azken aukera da. Ez izan dramatikoa. Mese. Venga, bale. Jose. Ze aurpegia. Mine ematen dizu? Ez da belaunagatik. Nionengatik da. Ez diozu esan? Bueno, nahikoa da, joder. Baina ze kristo dau. Ez duzu ezer txarrik egintia, lasai. A ber, ezin du sinetxi esatera noena, baina norarekin ados nago. Benetan? Ez zendeten elkarrekin. Kito. Nik ez dut uste ezer txarrik egin duzunik, baina neuri esatea gustatuko litzaidake. Benetan? Beste batekin enroiatzen banaiz, jakin nahiko zenuke? Ez enroiatzea nahiago nuke, baina bai. Ba, nik nahiago dut ez jakin, eh? Ez da bere gatik, nire gatik da. Kosta egite zai begitara behiratza. Ba, begira jo zuipur dira. Ez, gainean nahiago diot nik esan. Beste batek esan da kontuatzen bada. Hombre, hemen da kapitaina. Zer moduz belauna? Ikusten duzu, babesarekin. Eta noren erruz? Jokatzeko moduan zaude? Ez dakit, beroketan ikusiko dugu. Agur. Agur. Jo. Honetxo. Karri izot losakua. Mi esker. Togoratu, bakarrak abitzen dela. Tranquil. Seguro amets gehiago gustatzen zaiola Xabi baino. Eta gero, egun batean ekarri guk ezagutzeko. Gorka, kuskusero alu batzea. Barkatu baino, bio bekartuta daude. Bai, Lili, esan. Ah, zatoztela partidura. Ja. Bueno, lasai, berdin dio, txiki. Ja, jakina, pixa jatea zoztela, kuadrilea. Bai, primeran, oso ondo.
zula zai. Ez dute zer prestatu, bokata besteik ez. Zu ez kezkatu, ba? Zuek ondo pasa, besteik ez. Ondo pasa, bale? Bueno, geho kontatuko izeu. Dale, bueno, agur, agur. Agur, bai. Kaixo. Kaixo. Aizu, barkamena eskatzea etorri naiz. Zea, bueno, sentitzen dut entzun zenun antzutea. Ze sentitzen duzu, esan izana da nik entzutea. Bueno, nik... Zuken duzu ezagutzen, baina robota naizela uste duzu. Zergatik? Ba, ez dakit. Ez, esan, zergatik. Ez dakit, adibidez, ez zen izkian bi musu eman nahi izan. Martxelori bi musu ematen dizkiozu? Bale, ez jo hortik, arrazoi dezula. Sandakoak gaizke esan nun. Baina pentsatu egiten duzu. Bueno, baina ez da zergartatzen. Nik ere pentsatzen duzu pedantea eta kursi bazarela. Ba, jakintzazu, euskaraz, kursi, pinpirina esaten dala. Ikusten? Eta pedante utza. Hala? Bueno, ni june ingo naiz. Ados? Ados. Agur? Agur. Zer duzu? Ez, neure gauzak. Hane, zure ustez pinpirina naiz? Gizona ez dakit. Akaso pedante xamarra? Ja. Eta Mikel? Mikel ez da pedantea. Arrezko xamarra egian. Ez, hane, ea badatorren. Ah, ez dakit, berandu dabil. Ah. Neskori da, hamar zenbakia, itxaso zabalegi. Nola daukazu? Min pixkat ematen ditxutatzean, baina aguantatuko dut. Ez arriskatzea izango da honena. Hortezko hasiko zara, Mikel erdeko da. Partidu hau galduta ez dugu lazarra rapatuko. Ez dut ez da baidatuko. Aulkian geratuko zara eta kitxo. Baina... Jantzi txaketa. Dezakezula. Irango duzu falta den denboran. Behar den guztia. Prestatu. Noraren ordezoaz. Jarri estirekin goian. Arbitro! Aldaketa! Nora! 9 irtengo da. Ondo jokatua, Nora. Ez, tabernako lankidea ebaki egin zuena, dirudienez zauria gaiztotu egin zaio eta ospitalera eraman behar izan dute berriz ere. Ja, noski. Azte putada, ez? Bale. Huesen neskak! Ukitu! Taldean jokatzen dugu! Iritzie galera!
pasa moztea. Atera, gora! Nik egoko. Unatek luze ateratzeko sandi. Niri pasa! Nire ez kapitaina. Oso ondo, ekipo. Princesa! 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 Olat! Zorionak! Zaten nahi zara? Zukitu! Ba... Besakatu nahi nizun, besterik ez? Bestur nahi. Tuz ikusten izerditan nagoela? Bale, bale. Baina hau, ospatu beharra dago. Itxarongo dizut aldatu arte eta zerbait jatera joan gaitezke. Ezin dut. Txero noa. Dutxatzera. Ez ara hemen dutxatzen? Ez. Zerrara zorik. Kaixo, Luka. Bai, ni naiz, Xabi. Sentitzen dut, baina ez tingo naiz gun azkenean. Sukarrekin esnatu naiz eta gaizki xamar nago. Bai, nire ere pena ematen dit. Zorionak! Sekula nuen pentsatuko, baina liga irabazteko garaipen batera gaude. Eskerrik asko. Arenek izan behar du kapitaina. Zer? Neska hori futbolaria da burutik oinetara. Eta gainera kapitain kapitaina. Kapitaina Itxaso da.
Hau nire ekipoa da, nik ekarri dut onaino. Ez flipatu, printzesa. Ekipoa larrak osatu zuen, eta zurea suertea besterik ez da izan. Bera zapaldu handikeri horiek, eta hobe ditu. Hoixe tokatzen zaizuta. Badakizu zer? Kokotera nion nagoela zure mehatxuekin eta arrokeriekin. Zuk agintzen duzula? Ba, oso ondo. Ni banoa. Dimititu egiten dut. Primeran. Esan dio. Esan dio. Esan dio. Zorionak, hace partido, puxka. Ez dio esan. Jon, gauza bat esan behar dizut. Feste batekin enroiatu nintzen.